haizea benelako relevantzia kirol, relevantzia izan duten kirolariei behar genueneko omenaldia eskintzera gatozkizue. Por propistas, a lo largo del 2009 habéis tenido una especial relevancia. Ana Komotes, horren kurduruna iaze bai sakonki eman genuen, eta bere hortan, esan behar dago, nahiz da gazte izan, berari eta Fernandok izan duen nikotik balore asko, zentuz okatzen duen pertsuna bata, eta bere hortan errekonozitzea da, erresa da. Testigua beste kirolari haundi bati emanik, bertan Josetxo Mujika Izagirre izango da omenaldi honetan parte hartuko dutena. Jose Manuel Benítez, hijo, también de Agustín Benítez, y que en este caso recogerá el nombre de Josetxo Mujika, ya que participan del mismo equipo de atletismo. Lehenik eta bine eta zean izan degun atenduz mentzio espezialak atalean Zumarragako gizon proba izango dugu mentzio erdain saridun eta egun bertan sarituak izan dira Zumarragaren izena kirolaren bidez laua izetara zabaltzeagatik. Ez edez, Toribio Ibarrejeta. Akaso eta jarpuntonetan, emakume jarpuntonetan ibiltzen diran neskei, Urola Kirol Elkartetik sortuak izan diran, esan bezala, Laura, Nerea eta Irune izan dira, kasu honetan Superligan bere hortan aizken edo kategori gorenean jokatzen eta maila gorenean jokatzen ari diran hiru urolakideak izandakoak eta egun Eibar Kirol Elkartean jolasten dutenak. Laura Corera Molledo, emakume futboleko Superligan igoera lortzeagatik Eibar taldean.
eta besterik gabe, ere hortan Zumarrako herriko eta baita Frantxuko herriko arduradun, kirol arduradun izaten guztiok, bai erantzukizun direktibaten izaten dituzuen erantzukizunak eta baita praktika aktiboen daukazan guztiok bere hortan segitzeko. Para concluir, decir y animaros a seguir, cada uno la responsabilidad que en este caso dentro del deporte os sentáis. Va a quedar el dedo pegado ahí. ¿Qué es? No, si ahí estaba. ¿Cómo está, eh? ¿Tiene? Bueno, ya vale, ¿eh?